Neritz, Lizardi, zen modu zaude? Ondo. Beti bezain irripartxu. Bai, bueno, saiatzen gea. Bai, beti telebistan, entrevistetan eta argazkitan da beti irrifarrez, seinale hona da. Baina beti ez da horrela izan, ez da? Ez, baina bueno, kamarian aurrian bintzat saiatzen gea. Bai. Neritz, ongi etorri txulara, podcast honetara. Kergasko. Gai desberdinak ikutuko ditugu, zure ibilbidea, nola hasi zinen, eta gero, zuk irabazitako txapelak, gero lesio larri, eukidezun lesio larria, eskuin lotailu gurutzatua apurtu zenun guain dela urte eta erdi, horretaz gain, gero etorkizunari buruz ere gauzak nola ikusten dituzun, baina Neritz, ezagutzen ezatxun baten aurrian, nola aurkeztuko zenuke zeuru burua? Bueno, ez dakit. Esan honen alaixa, bai, esan den bezala, beti saiatzen nahi, irribarre bat ateatzen nahi aldanetan, eta, buru gogorra, bai. Buru gogorra, Bai, hori zatei bintzat, eta, nik uste azkeneko urte enten ere, bizkat atea dela, nire papeleta hori, eta, izango noan bastante buru gogorra nahiela. Zu puntista zara, 21 urte, Neritz? Bai. Mutrikuarra, atzelaria, eta nolatan zesta puntaz, noiz hasi zinen, nun, zeinekin? Bai, mutrikun, ez? Mutrikun azkenian geixen jokatzen kirolak, ibiltzeanak izan gau gaztiak futbola eta zestu izatea, normalian, eta ni behatzi urtekin nereko harriako batzukin batean futbolean zinitan lehengo, eta nire naixak jokatzen zoan zestaz, bere lagunakin batea. Eta atzalde batzutan, behakin batea frontoira joten nintzen, eta horretan nintzen, atzaldea pasatzen ni ere, eta handikan animau ziren nik ere probatzea, eta guztago izaten, eta behatzi urte hortatik aurrea, gaur egun arte. 12 bat urte dara maituzu, zesta puntaz, ez da... Bai, izango ez, horre behatzi urtekin azten da hori federazioko fitxiateatzeko hor futbola eta kirol eskolatik aparte, eta behatzi urtekin hasi nintzen futbolian da zestaz, eta oantxarte hasik holakon bat izango ia. Beira, kasualidadez, ni ere behatzi urtekin hasi nintzen ikasten. Bai, jende asko, azkenean horre edade horrek dira, danoke kirol desberdin eta puntatzen geanak, eta gero aukera betxeu baten bat, eta horaxe. Nik garbi neukan zesta punta ikasi nahi nuela, baina zure kasuan futbolak ez izun gehiago tiratzen? Ez, gero futbola noan ikusten noan esalan eria, gaina korrika ere ez nahi korrika salia asko, eta futbola noan, eta gero arraunea ere junitzen, eta arrauna, unibertsitatea jun arte beti bikirol egin zantet batea, eta gero arraunian eta zestos, eta jabein unibertsitatea joan behar rintzala, eta ikusi noan esiala ematen, bikirol batea segitzeko eta aukera joan behar noala, eta, nik beti ipini izan dut zestua horretik partido bat, bi kompetizioak bat etxezianean ere zestu ipini izan dut beti horretik, eta nik uste ezala duda handirik egon kirola aukera, eta, ondo jonda bangoz. Ze ikusi dezu zestarekin, arraunean ikusi etzenuna, zer tiratu zizun gehien? Bai, nik uste azkenean zestua ez da hain kirole, aldeko kirola da, baina igual ez hain beste. Azkenean nik nire, kuarriego bakarra izan nahi beti zestaz jokau izan dana, baina ez beti tirau izan ditxez, herriko kirola, kirol desberdin bat, eta, beti izan nahi ere taldean kirola etxekua, hortikan, bi kirol desberdinetan parte hartzea, baina, nik uste txikitzatik ikusi izan ginoela hori zela guria, beste kiroletan ere ondo emanarren beti guztu izat kirola etxia ere, baina, bat elefitxu zela eta ondo matezatela, eta disfruto betxen ala kantxa barrun da, hortikan. Anaiak ere esan dezu jokatze zuela? Bai, lehen bai, baina ez, baina lehen bai. Utzi egintzun zure anaiak. Bai. Eta zuk segi. Aitak edo baten bat familian eukidezu ere? Osabak bai, baina aspaldi, baina bai,
beti, azkenean mutrikuarrak gea, ez? Familixean danok, eta frontoiko hori beti onda baten bat. Eta, bueno, hon ere ikusten da, ez? Atzetikan, familixean ere hiru lenguzu egon gara jokatzen beti zestoz, oan ni bakarrik segitzet, baina, bueno, beti eukizan dugu baten bate frontoi lotuta. Eta maisu lanetan zein eukizenuen? Goxerri, hasieratik bai, ni hasi nintzanetik goxerri pentsatzen lotuko ziala lehenengo zestua, eta oane bai ez, gero denboriekin joan jo bere hasi izan, da bixan artean aztian eukitzen ginen hortu bat batekin, da bestiakin, baina bai ni txiki-txikitzatik beti goxerrikin, eta gero joan jokin bai, eta así que, ontxarte. Sensazioa nolakoa izan zen lenda biziko aldian, eskua eskularruan sartu, lehenengo pilotaka da gogoan dezu, egun ura? Ez, esan ez, nik akordatzen nahi dakat argazki bat ez, txiki-txikixa eta keston kaskuokin buruan, testu eixen baina handixo bat, eta argazki horrekin akordatzen nahi ez, baina ez dela ez dakat sensazio, baina bueno, nik uste bastante sensazio raro izango zala ez, nik lagunakin joni izan nahi nian erakustea edo, danak okiteko sensazio raro hori ez, eta nik uste danok lehenko aldixan sensazio hori eukizan debla ez, azkenian holako, zesto bat eskuan lotzi eta eskua soltela datzion hori, ez da egun batetik beste ikasten ez, bueno, nik uste azkenean ikasitzen dela hori ere eta ondo. Kuadrillakoek zer esatez izuen neriz, baina zestarekin, etorri zaitez gurekin edo ez? Bai, jun izan geha ez, ondela pare bat azte ere junginan, azkenean danok juten geha ez, kirol saliak geha bastante eta kirol desberdinak praktikatzea, eta azkenean, bueno, nik katetxian ez, zesta sarrauak jazte denak erabiltzen, eta garratxek hartu eta joten geha lantziamen fronteira, eta, bueno, azkenean ondo pasatzeko ez, bakiun, zelako egizateian, da danakan ibiltzea, ala nola, baina, bueno, bentzat ondo pasatzeko eta, hoxe, importantiena. Bai, eta, bueno, hasi zinen, da, zeituna txapelketa jokatzen, edo lehen da bizi bakarrikan ensaiatzen? Bai, nik uste, lehenengo hemen muturko normalian hori etxeiak inelak, eta hola, azkenean, hori behatzi urtekin azte zeanean, zure lagun taldia etxezu, zure ensaiatzezunak, eta gero, azte bukeretan, kinelak antolatzeu, igual, azte bukerero jokatzezu partidona diferentiakin, eta gero, ja, klaro, horre, infanti eta alebinetan aztesea jokatzen ez, Gipuzkoako txapelketia egola, gero iparraldea txapelketa jokatzea, hasieran hemen inguruan, da gero ja, handitzen zuazen egin, txapelketa importantio jokatzen aztesea, eta holaxe, gorutz, edadiakin batea, gorutz. Hasieraietan, baziren neiko neska mutrikon elkarrekin aritzeko edo mutilekin ere nahaztuta jokatzen zenun? Ez, gu beti mutilakin. Ni hasi nintzanean gero handikan gitxira beste neska bat ez izan, oan nereko herriakoa nahi ere, eta gero areke futbolea tira berzoan, azkenean areke eibarrek deitxik zion, eta aukero behar izan zoan, da futbolea juntzan, bastante gaztezala. Eta, bueno, gu beti mutilakin, inoiz ez dugu arazoik mutilakin ibiltziko, eta beti bilizan nahi mutilakin, noan ere azkenean, ez da banean beste neskaik, oan geixo mobitzen gara ez, altzea berritxura jun, o markina, o lo que sea, baina, bueno, gaztia zeanean, azkenean hemen txezaiatzezu bez, eta bonakin da, edadeko mutilekin izaiet, eta posik. Garai hartakoak, zurekin ibiliko ziren Urreizti, Ekaitz, Aratz, eta horiek, gutxi gora bera? Bai, nik inautekin asko jokautako nahi, gaztetaz, azkenean edadeko gea. Eta bai, jokatu txapelketa asko jokautako gea eta partida asko batea. Eta, bueno, gero azkenean hori, gaztetaz ez da inbesteko desberdintasuna igartzen ez. Gero ja edade batetik aurrea indarrian ez igartzen da, neska eta mutilan arteko desberdintasuna, baina, bueno, edade hori ez da nahi atzen mitxartean, guztura ibiltzen zean mitxartean, nik uste ez da guala batea arazoik. Eta holaxe indegu danokoan arte eta holaxe segitzeu, así que, ondo. Ederki. Eneritz. Eta astezea jokatzen, txapelketak, eta bar, atzelaria bezala jokatzeko postu hori garbi ukizenun, ez aurrian, baizik eta atzean? Ez, ni hasieran lehengo aurrian hasi nintzen, eta hori, esan dut, azken nereko harriako azane jane, hasi izan zestaz, eta bixogo zen, da, bueno, bate matatzea paso behar zen, azkenean, bueno, alkarrekin jokatzen ginen, kanpoan juten ginen leku askotan,
Eta, bueno, atzea pasau nintzen da gustora ere atzian da. Hortikan horrean nik uste pixkat kasualidea izan zela, ez? Egon baten ba aukera behar zan zein aurrea eta zein atzea, eta neo nintzen atzea, eta handikan aurrea atzea, eta ondo. Ondo, ez, zer daukazu, errebesa, ezkerra, zeharka hobetogo, eskubia zure postura potenteena zein da? Nik neu eskumintixa, nahi, bueno, niri komodu jokatzete eskumina egin, zer nik uste, bueno, ez nahi elaka eskibilten bixetan, baina seguridade gehiago matitxe eskuminak ez, bote pronto, bote korreda jometeko beti eskuminakin, eta, bueno, esaten, azkenean eskatan ere, ezberdintasuna indarrak emateu ez, eta, parte hartatik beti izan nahi pixkat joten doanetakoa, eta orduan, bueno, atzian gustora. Beti pelota biziarekin alba da. Bai, hori da. Bai, Beti albada eskumina arrafo, hortxe hobeto. Eta, beira, ikusi dut, eta kurrikuluma oso ona daukazu, ez? 22 urte zazpiko Europako txapela irabazi zenun, eta gero 23 urte azpikore munduko txapelketa nagusia, orduan oso ondo ibilizea, lesionatu aurretikan. Bai, horre egon zen epoka batez, kanpeonato asko gaina urteak, hiru urte segidan, ez? Munduko txapelketak egon ziala, bat, elengoz sub-22 jokau ginen izkarren, fronte txikixian, 50 metroan, eta, bueno, txapeldun atea zen, ez? Bueno, suerte oso, azkenean, hemengo neskatanen beti ez, eukizan dugu, hemendik Euskal Herritxeke bi pareja, frantziatik bat, eta mexikotik bat, eta beti izan dugu, azkenean egoaldean, Euskal Herriko egoaldean, bueno, bizkate ez den zango, baina demora gexo guazela gu hemen jokatzen ere ez, eta azkenean aukera joan zan munduko txapelketa hortan danok beberan bakoitzak bere balixuak demostratzeko, eta jauzan, eta irabaztia lortu ginen, eta hurrengo gunean, hurrengo urtean absolutua jokau zan biarritzen, eta hor ere maite eta bixuek irabaztia lortu ginen, eta hurrengoan Mexikoa joan ginen, frontean zen, da hor erikatareiren kontra galdu ginen azkenean. Baina, bueno, esperientzia politxak, ez? 3 urtetan bizitxakoak, gero Mexikotik bueltan suerte txarrez, bueno, belauna apurtu noan, ez? Eta ezin izanan Iruñako mundialian egon. Baina, bueno, bakitxe, ja behin mundial honetaz zilara etorriko ja geixo ere, eta hortxe beteko gaian. Eneritz, kantxa luzia, ala kantxa 36 metrokua, batzutan sentsazioa ematen dit zuentzako kantxa luziak luzeegia direla, ez dezutela luzitzen horren beste, zuk jokatu duzu kantxa mota gehienetan, zein da zure iritzia horretaz? Nik uste erdiko tarteko bat, ez, mutrikun antzerako, mutriko 49 metroakaz, ezkenen ikusi ginen, ez, Gernikan, zelako handi gehatzen zakunez, Euskal Selekzioa joko zanean Gernikan ere. Ezkenean, gure jokua ez da indarrezko jokua, ez, esan gehu, da geixoa zenek sartu geixen, zenek postura politxenak, zenek buka hobetu ez da indarrez orduan, kantxa geixo kubritxu behar da, eta pelotia ez datorrenean nahi, indarrezo, esan gehu, hain rekto asko eskaitzu da, ez, kantxak urritzi, eta gu ere azkenean aurrian gehatzen geha, eta ez da hainbesteko, esan gehu, espektakulua izaten. Orduan, atzian hueko asko gehatzen denean, zaberuak ere kantxasko kurritxu bihu, eta gero azkenean, esan gehu, jokua motelagoa izaten da, ez, hueko geixo gehatzeakoan, ezin izateu ere luzitxu izan gehu, hori sartuta botatzeko, teknika hori dakauna ez geixo indarrian, egokitxuta dagoana, orduan nik uste erdiko bitxarteko bat politxo goizetan dela, ez, adibidez, gitarra durangoan egokitxutakoa ere nik uste aukera hobio dela neskantza, eta mutriku bat, berritxu baten tamainotan hobeto egokitzen gehala. Eneritz, Euskal Selezioak aukera ukidu ofizialki jokatzeko joan den nazioen arteko ligan, zu multzo hortan egon zinen, naiz eta oraindikan berragertu gabe, garbi ukidezu, nun jokatu, nola ikusi dezuzuk guztia, auzi guzti hau? Bai, nik, bueno, tesanean ja Euskal Selekzioan egon gozala ez, gai egon goinela nik handerrekin honetan. Eta, bueno, nik garbinakan ez, Euskal Selekzioekin nahiko nola jokau, egun baten. Banak izan, ekainako Gernikako initzela aiauko, eta, esala ize pasatzen ez. Baina, bueno, nik beti eukitzen dute, klaro ez, egun baten
azkenean ikuste eta nok egun baten pentsau duen asuntua izan dela ez, euskal selekzioa ateatzia eta posible izatea kamiseta hori jastia, eta bueno, atea zanian nik neuke bastante garbi ukinoan, zein izan nire aukeria, eta lehengotik erabaki noan, nire erabakisa zein zan esatia, kantxatik kanpo egon arren ere, etorkizuneako ez eoteko horren inguruko disputak lehengotik garbi laganoan zein zan nire posturia, esan egon bate arazoik, eta oan azaruan jogoko da berriz, mano do nazioarteko liga 36 metruan, Miribilan jokatzen da, eta euskal selekzioi bat esan diot nik, eta, bueno, hortikan ez, erabaki bat hartu du bakoitzak beria, eta, horixe. Txapelketa horri begira, nola ikusten duzu zure burua? Prestatuta egongo zera, rankingaren arabera horre oteko modun, edo... Bueno, azkenean mano txapelketia azaten da ez, beti banakakuan delanterioak papeleta handixo badakela ez, hartzeko. Azkenean banakakuan gauzaz teknikoki asko importantio da ez, azkenean delantero batek dakan posturak amaitzeko eztia ezagero batenak ez, guk sartuta botako joko bexoak hau, eta 56 metruan magandio bexo ez, nik uste 56 metruan magandik bai amaitxu eta bai reboteatzeko aukera gaixoa guala, eta delanterioak parte hartatik bentajan gaixoa gela, baina, nik uste esperientzia politxi izango dela, eta aldaren eta gaixen disfrutuko. Bai, nesken multzo hortan zuzea veteranoena gutxi gehiago, ez eren gehiena dira 15, 16, 17 urtekoak, 18, zuko 21 batekin ja pixka bate zeagua eskarmentu gehiokoa zean, oski? Ez nik azkenean euna izarrenan, gero maite ez, hogeitik. Eta, azkenean nik uste, segun noiz egartzen da ez, zarra gehala, baina nik uste gaztiak fuerte datozela ez, erakutzi dugu zelako maia aldemoen emaneurak ere, eta gaztiagok esatiarren estialak itxio, eta nik uste ez da bola batea, arazoek azkenean bakoitzak bere maiaka edadian arabera estiona importa, eta hoxe importantia, así que... Eneritz, lesionatu egin zinen, orain dela urte eta erdi markinan gogoan garria izango da egunura, ez? Ez zaizu inoiz astuko, ez da? Ez, izan perfectamente akordatzen nahi ez, zela izan zen, erikak botazoan kortadibia eta ni aurrerut junitzen korrika, eta derrepentian lurrian nagoan ez, hankaik ezin mugitxutak, kriston belauneko minarakan, eta hor momentuan asko ere ez noan pentsatzeko demoraik asko duki, baina itxura txarra hartu zizioen, zango zen danok eskua burura ez, lamazik ginen, eta momentuan mendaroako ospitxalea junitzen, eta bertan konfirmauzien ez, itxura txarra sakala, ezala esgintze bat bakarrik izango, baina resonantzia biharra eukiko zebara berzer zen, eta azkenean pronostiko txardanak bete zian, eta handikan onarte bentsat esango pasau dela dana, eta baina nik uste egun eura ez dela inoiz astuko ez. Momentuan konturatu zinen zerbait larria gertatu zitzaizula momentuan? Ni inoiz ez nahi, izan inoiz beti izan detez, nik oan inoiz ez dutela lesio larririk eukit, ez nahi izan inoiz lesionatzekoa, mi muskularrako sobrekargak eta baina beti jokatzeko dispuesto, eta inoiz ez izguntze bat, ez izez. Eta, momentuan, zoze basabala ze hanteik ezinoan mugitxu ere, niz apoio bezizez kriston mina, eta hori esan, golpe baten seinale, azkenean pelotakadak dano jaso dugu ez, eta esan golpe bat izan zela, da gaina nego bakarrik egin noan, ez da ez txoke baten ondorioz izan zela, azkenean korrikan igoien aurrerut, eta derrepentian lurrea. Eta hori baina seinale txarra izan zen, da gero hori izan zen bai. Zein momentutan konturatu zinen errekuperazio prozesua etzela fisikoa bakarrik izango, baizik eta animikoa ere bai, ez? Nik uste da ziren inorreztala horren beste konstiente hortaz ez, danok beti ikusten gara prest daneako ez, nik azkenean zan zienian ligamentua nakala, hoxe, zan ziguten denborazkoko prozesu izango zela, baina, pentsatezu engozula, ez, danak etxe goen bezala, ez, beste gauza askotan bezala, eta, dedikazio biharra ekala bai, baina beti, beste esparru danetan bezala,
Ta bueno, gero niri azkenean komplikatu izaten ere ez asuntua, eta horre doble karga mental handixoa ez, ikustiak 3 hilabetetan ezin aurrera indar soziala eta berez hilabete eta erdi egon beharko zinena muletakin, 4 hilabetean soziala, azkenean ez, egun osoan kesto matxaki eman da bero etxea jau eta espazu abansek ikusten handik nik uste golpean xogo izan zela ez. Eta momentu txarrasko hor, bueno, nik uste poliki ikusi ginula ez, eta lana neuken behar noela, eta dana bezala pasauko zela ez. Azkenian berikuak esan ziguten zeo zela atea behar zela hortikan, eta aukeria berrez operati izan zen, momentuan golpe gogorra ez, bigarren operazio batetik jasotzea, baina bueno, nik uste golpe gogorra ukitzen natorrela ja, 3 hilabetian hankaik ezine doblauta diotian, nik uste hor ja mentalki behia jo noala, eta bueno, operaziotik berriz pasau biharrak ere esan seinale ona, baina bueno, entzate bide bat zan, ez, aurreatzeko bide bat, eta bueno, hortxetik heldu eta esperantzia ez ginen galdu, eta bueno, ondo eta zan, eta ondo. Zer izan da gogorrena inork ez izuen abisatu, ez? Prozesu guztian. Bai, ez, azkenean beti, azkenean gaina lesio hau asko ikusten da, ez, bai futbolistak eta lekudanetan ikusten da lesio larri bat bezala, ez, notizioetan emate goenean ere, eta gize futbolistak ligamentua portu deu, eta asko entzuten da, ez, eta gero beti entzutzezu ere, bueltau da jokatzea, o ez dakize, eta zatezu, bueno, bai, ilusia da, igual egon kantxatik kanpo denbora asko, inok ez dizu preparatzen ere segunero enbizun lan hortaz, ez, eta zela zure bizitzia egon batetik bestea zela kanbixoko dan. Urrengo gunean kantxain zaiatzetik jombiarrenean, igual gimnasioa jombiar zela bakarrik zientadila batzuk etxa. Eta aurreko gunean zozen ordu erdi saltak atxen. Orduan, bueno, ez, bizitza estiluan kanbixatzea ere, azkenean moldaketa hori gogorra, ez? Eta hori bai, azkenean inok ez dizuela esaten zelako izango dan. Claro, inok ez dakilako ere zelako izango dan. Bizi arte ez dakizu. Bueno, hori ere ikasitzen da, ez, eta jakin da horretan moldatzen, eta nik uste du, bueno, bizkat kostata, baina lortu dutela horretan moldatzen, da hortik ere asko ikasietela, hasi que ondo, posik. Zein egon da prozesu guztian zure aldamenean, behar sentitu duzunean? Nik uste jende asko ez, familixako danak, lagunak, pioa jende ez, beti erritxan ere oso babestuta sentitu zan nahi, baiz ez dako lagunakin, nik uste talde hortatik sortu duna nahila ez, bai momentuan minartuna momentutikan ez di aurreko behixakuan berriz jokatzeaino urteta erdi pasau da eta beti kale harten eginean, beti nakan ez, telefonoan barare mensaje bat aberzela hasi joan asuntua, bigarren operaziotik guetan ere ze laguntza behar banoan, ensaiatzea joteko ere beti izan dit jendia ez, inoiz ez nahi bakarrik sentitzu, eta nik uste parte horretik ere sortu duna izan egila, eta horrek ere asko lagundu izan ditxela ez. Azkenean bakarrik etxia ere asko gaitzo da ez, behia jotezunean bat okitzi altzateko ere importantia da, eta parte horretik oso sortu duen sentitzen nahi. Zein izor diozu gehien? Txekuai. Txekuai. Bai. Federazioen aldetikan eta izan dituzu deiak edo? Bai, eta kluben aldetikan, eta bai beti ez, bai federazio lekuek ere espainolatikan, handerreke Euskadi txikan, leku askotetik ez, bai eramanek ere goiko beti pendiente ez, lasi joan prozesua, baina etxekoak bezala inok ez dugu bizita. Ze azkenian egoerare aldatu iten da etxian ez, beti lesio bat dago, eta baldintzatuta ez, eguneroko bizitzan dutxatzeko edo zer gauza egiteko, ez, gauza arruntak ez da, naiz moralak ez, animikoak. Bai, azkenean asistetxetik partidua jokatzea eta asistetxetik merikoan ajutea ez da berdina ez. Eta, bueno, beti egon izan dira hor eta oso eskotut. Eneritz, egon dira une txarrak pentsatu zenuna, akabo zestapuntan eretzako, 9 urtekin hasi nintzen, 10 urte 11 eman ditut jokatzen, da hau gehiagizkoa da, 2 ebakuntza, hori burutikan pasatu zitzaizun? Bai, nik uste baietz, eta Maialen Aldazabale, lagun hona geha ez, eta beti asko etxo balkarrekin ezkeran, eta ukideu konversazio hori ere, eta beak esan zian okurritxu berez, hori ez dala aukera bat, eta nahi banoan horien lehengo bueltatzeko, ez? Lehengo bueltau, eta
gero ikusten manan ez, orduan lagako ziala. Hola balin basan oan dio, lagako ziala, baina mina hartutan nagoela eta guandik kantxau bento gabe bentzat ez. Hori ezinezkoa zela, ez? Azkenean, bueno, denborazkoa kaso pentsatzeko ere, ez? Egun osoan ziarra eta bai, nik uste olako momentu horretan ikuste zula, ez? Aber, merezi dizun, ez? Pentsatzezu benetan, egoera hori hola pasatzea eta holako gaizki pasatzeak, benetan berezizun. Baina, bueno, nik uste hori esan deten hasieratik, ez? Sortu duna nahila, jende ona dakatelako alboan eta benetan erakutsi delako merezi doala eta alaxo izan da. Eta, bueno, azkenean kostuta baina lortu du, así que, bai. Bai, gaina zure jarrera eredugarria iruditzen zaiten eritzeren izango balitz kirol bat nun dirua irabazten dan, beste futbolean bezala, ez arraunean noski, baina bueno, hemen momentuz behintzat ez dago dirurik, ez gehiena da, gustatzen zaizulako jokatzen, bokazioa edo, ikusten da zure kasuan begibistakoa dala, orduan, nik ikusten dut zure errekuperazio prozesua benetan miresgarria eta adierazgarria lekzio bat beste gazteentzat, azken finean. Ez, azkenean nik uste zestuak ere hori erakutsi gula, ez, esaten da, kirolak balore batzuk emateizula, ez, txikitzatik, eta hori, ez errenditzeko momentu hori, ez, bakoitzak partidua jokatzen zozela ere ez errenditzeko hori, azkenean gero bizitzan aplikau biharra eukizan dut aurten, eta hori, esan dut emezela momentu askotan pentsau esan dut, ez, iguale nekua zela eta amore matia, eta hor ere ez, laguntasuna eskertzen da, partiduan bezala ez, egun txarra balin bakazu, zure delanteruako, zure parejiak bazela laguntzizunez, aurreratzen, eta hori azkenean bizitzan aplikatzea ere nik uste garrantzitsua dela, eta hola izan da, eta hoxe, sorte duen zentzen nahi. Alta eman zizuen egunean, gainean ez dizut galdetuko, baino bai, orain dela egun gutxi, mutrikun, miruaitz frontoian, berragerpenaren eguna, zer sentitu zenun, txuriz jantzita, jendea txaloka? Ez da gaina mutrikun, ez, errexan izan da kasualidades, eta oso momentu politxa, ez. Nik uste, lesión amnitzaneko eguna ez duten aztuko bezala, egun hori ere ez dutela aztuko erraz, eta ikestone momentu izan zan, ez, emozio ezbetetakua, eta ikusi noan errixak ere zela bizizan doan, ez, eta oso eskertut errixan ere, emaitza hori aukitzia ez, frontoia beteta eta olako harreri aukitziakin, oso eskertuta bai. Ze hitzarekin deskribituko zenuke momentua, hitz batekin? Emozionantia ez, nik uste bai niretzat eta nik uste garradan zaban jende askontatere politxe izan zala ez, eta emozionantia. Urte eta erdi, hasi aurretik ensaio batzuk, nola sentitu zera kantxara bueltatu zeanian, konfiantzaz, mesfidantzaz, lasai, urduri? Hasieran bilurrazkokin ez, azkenean, esuntua da ere, kantxan lesiona honitzala ez, igual beste kirol bat etxen balin banagoan ere, konfiantza xokiko noan ez, baina banak izan gaina esala ize raro izan, rektoni joaien, azkenean esaten da zestaz, hori giro asko teiala, zabalekuak, zabaleko izan baten izan mazan, igual horri bilur geixo ez, baina justo esan nire kasu izan, rektoni joaien korrika, orduan, eosetako, ez, bilurra, ja, eta bakizu belauna dela ez, horre aguantatzen doana, eta hasieran bilurra askokin ez, gero zestu hartu noan, eta gero sentitzen noan, denborazko eta gero pelota bat ere ez nola txartuko. Baina, bastante sentazio onako kinoan lehen galdirako, eta, hortikan posikatan itzen da, nik uste gogo geixo eman ziala ez, geixo hartzeko zestu eta ja martxi hartzen joteko, eta oango ez dut eukiola ensaiotan momentu eskaziko, bilur geixo eman ditzen momentik, hor parte hartatik ere ondo. Urtetan ibili garenok badakigu zer dan lesionatzia, larriki edo harinki, eta lehenengo eguna txarra izaten da, zeren naiz eta ondo medikuak edo, zuk ensaiotan ondo ibili, baina burua jute zaizu, kasu hontan belaunara edo sensazioa, eta pixka bat distraitu iteizu jokutikan, ez? Alaxe sentitu zinen lehen da biziko pilotakadetan edo hain gustora ondo?
Bai, jokatu duten partiduetan bastante ondo sentitu nahi. Nik uste dut hori ere izan dela aurretik denbora asko nahielako ensaiatzen ez. Mm. Azkenean berez aukeria basoan igual zehose lehenu azteko, baina nik hori zaten ba, belauna ondo narren eta bai fisio medikuta danak esan arren ondo nagoela jokatzeko bezala nik esaten noan lasai hartu behar zela asuntua ez. Ezala derrepente jun eta asistaz jokatzen eta zabaleko bat bota eta ez jutian. Sentsazio hori ez noala nahi ez. Nebre buruakin tranquilain ala sentitxu eta pelotia ez disfrutau ez, lotuta jokatzen egon. Orduan hori ere lantzen egon geha ez, frontoian ordu asko sartuz, eta nik uste lortu dula ez, lasaitasunez jokatzeko gai nahi lagoan, eta hori ere bazkenean rekuperazioko zati importanti bat izan da, eta bueno, nik uste bastante ondo betetzen jungea da, así que bueno, posi. Gainera, Maiterekin bikote osatuz, bi jokotan irabazi zenuten, aixe 15-9, nahiko lasai, nahiko ondo, eta finalerako zailkatuta, hain justu, etzi jokatuko dezue mutrikun berriz. Bai, hori da. Bueno, hasieran nik uste ere nervisuak jose gutela ere ez, nik pasartu nintzen momentu hortako, emoziozko momentu hortan, ja erditardarakana bat, esaten handan bezala ez. Bueno, gero pixkate izerde xabota eta partidua hasi zan einean ikusi ginen, bueno, basako irabazteko aukerak ez, gure jokua ondo ginezkeo, etxian irabazteko aukera gozo zela, lehengoz eta bastante dotore junzan, gure papela bete ginen, eta basakegun bigarrenean berdin izango zela. Eta, bueno, bola izan zen, nik uste ondo eta sakula gauzak, gure estrategisia esan geu ondo bete ginula, eta ondo, posik. Bueltan zarela, zer esango zenioke orain dela urtebeteko eneritzari moralaz baju zegoenean, zer esango zenioke? Amoreik ez emateko ez, eta etorreko jala momentu bihauak, hor momentuan ere banak izan ez, etorreko ziala momentu bihauak, baina momentuan ez tezu sinisten ez. Enbeste denbora eta gero, momentu txarretako enbeste denbora eta gero, ez tezu sinisten ez etorriko jala, baina bueno, etorriko jala eta aldezuna etxeko momentuan, da lazaioteko ez dagoela presik izeteko. Biara munian, zema mezu jaso zenitun zure WhatsAppean edo? Ez da momentuan bertan, da frontoira zema jende etorri zan, inguruko jende dana etorri zan, danak galdetzen zela, eta ez partidu, belaune desela, eta nik zte da danok posik hau gainala, batez ere, basak egun, partidu espanoan irabazten ere ja garaipen handi bat zala, eta gaina partidu irabazitza handik politxoa izan zan, eta jende asko belauna ondo, aberrela zaizegentitxu nintzen, eta nik uste azkenean danok sakola prekopazioan deri, eta ikusitza zela junzan partidua, kriston lasaitxasun hartu ginula, eta, bueno, hori ere posgarrixea. Bueno, eta finala gainean dezue, etorriko dira partida gehiago, txapelketak ere bai, lehenu aipatu dezuna buruz burukua miribilan, etorriko dira beste inbeste, eta erronka berriak zuk zer eskatzen diozu zure buruari edo esigitu? Nikoan, urdia ondo amaitzia, ritmoa hartzen junez, azkenean ez da berdina bai, oan hasi nahi partidua jokatzen, baina ez da berdina ez, postila bete segidan partiduak aztean bi partidua jokatzen da batean, ni iabeten joaila partidua jokatzen, ez goz ritmo berdina oitxuta ez, orduan, bueno, nik ustete, oan ere lana ritmo eta oitxutzen jutia dela, rutina saldatzia berriz, lehengoa, eta horreta ondo moldatzia, eta gorputzak ondo eratzen da metxartean disfrutatzen segitzia, eta gero etorriko da etorri hartana. Zer esango zenioke 14 urteko neskatxa bati zestapuntan hasi berria eta zu Eneritz Lizardi erreferente zaituena? Behan ametzen txik borrokatzeko ez. Behai gustatzen zakonan txik ez da munduan bakarrik. Beste esparotan ere behai gustatzen zakona, karri bolin badaka zerdan gustatzen zakona, horretzen txik borrokatzeko ez. Inok ez diola esango ez nun eta ez zela inbiar doan gauzak, eta behak benetan enpetatzen behuk zer hola inbiar doala, zozen txik izango dela, eta neuk nore buru izati duten bizela, ez amore emateko nahi zuen txik ez, eta ametzak batzutan badaki bihurtzeiela. Nola ikusten duzu zestapuntaren etorkizuna, neskei dagokiena? Bueno, nik uste ondela 10 urtekoakin konparauta salto handi bat eman doala, ez?
oan gaina zestua bea ere, garrantzia handitxo hartzen hasi da hemen Euskal Herrian, eta mutilanekin batean eskana ere, ikusgarritasun handitxo hartzen hasi da, ez? Eta hori azkenean garrantzitsua da danontzat, eta lehen irudianak oan ikusten da, ez? 30 datozela atzetik, eta hori ere posgarria da, ez? Gu oso gaztiak izan arren azkenean, esan gehu lehengoak aiau geanak ere oso gaztiak gehan arren, azkenean atzetik datozen antzat ere, lekua esan gehu irikitzen hasi gea, eta, zenbat eta irikit leku hori o bideo hori zabalagoa izan, danontzat posgarria izango da, eta nik uste bideo honetik guazela, baina, lan handixo dagoela txeko. Zer edo zer aldatuko zenuke, zure ustez zestapunta neskena berriz? Momentuan ikuste eta aukerak ere bizkat mogauta dozela, ez? Azkenean egisa da, guk partidu bat jokatzea joten ganean, ez dakizula ere espero, ez? Leku askotan, nik adibidez herrixan itxe neskan partidu bat antolatzen bada, eta herritxar bat emate jokatzen behu, seinale hona emaitza hona eukiko doala, baina leku askotan, esan domezela, handik neskaik ere ez duz, orduan frontoi askotan joten ganean, eta etxoso berrixea dela esan gehu, ez? Paketetik atatako antxe, ez? Eta hori erantzun bat ematia azkenean badanotza eta sorpresia. Oan arte nik uste emaitza onak eman ditxula, eta, emaitza onak ematen dan bidea, emaitza onak eman duan ez, nik uste bidea ofisa dela. Eta, oan nik uste lana egin behar dela, eta gero zabaltzen jun, ez? Oan semifinala eta finala dane masterzak, gero igual, gran eslameta bihurtu, ez? Baina, nik uste hori poliki egin behar dana dela, ez bapatian etxe mali maia gauzak ere gero bakigu, ez? Prisak atxeianian zela maiteian, baina, nik uste bideo nik dijoala, eta urtiak pasatzen du zela, etorriko jala, ez? Gauza handixagoak eta politxagoak eta nontzako. Rankina eta ondo ikusten duzu puntuazioak eta... Nik uste azkenean mutilanakin konparatzea aiau behar gehala, ez? Azkenean, zatetan bezala ligia sortu dan honekin ere, beste objektibo batzuk, helburu batzuk ipintzezu, ez? Temporada osoan ziar. Orduan, txuke lehen sakasuna txapelketa bat irabaztia, bakizu txapelketa hori galtzen bazu ere, urrengoa noiz datorren, urrengoako noiz preparau behar zean, noiz, zer, zela, eta horreko azkenean nik uste motivazio gehiago mantiola, ez? Puntisti bai mutilan kasuan, eta eskan kasuan ere berdina nahi dain. Orduan, nik uste hori seinale hona dela, ez? Bakoitzak azkenean puntistian zate, zemat eta hobe izan temporadia, danontzat hobe, eta hori azkenean beti da seinale hona. Ederki, ikusten duzu zure burua urrengo Winter Series zen jokatzen Gernikan? Espero, Durangon Winter Series, ja bi urte dira, lehengo Winter Seriesan parte hartu noan, eta azkeneko bisitan ezin izan dutez, eta, bakatko hori ez, ikusten da, zelako ambientio duten dan, Winter hartan, eta beti izaten da berez isa ez, eta, espero, bai. Noiz arte jokatzeko asmoa dezu? Osta, ikusiko, ondio gaztia beha, eta ikusiko, zela dudan asuntua, eta, gorputzak lagategun mitxartian, eta bizitzeko, bizitza laborala ere, ez etorriko da, ondio, espero, ez baina, eta alda mitxartian ikustete, da gogoa dagoen mitxartian aurreen geula, eta, momentu bat aiatzen bada, ezin danian, beste bat hilako esola bidea, baina, oango ez behintzate, hori pentsa berezetek. Bierra lana egiten dezu aparte, o ikasketak edo? Handik ikasketetan unibertsitatean noi, eta gero, unibertsitateko graduatatze tenian, beste zeze ikasikoa, o zezetan hasi beharko da, hori ere pentsatzeko, beste momentu bat egon da. Nesken mundua azitzen ari da, bate dakin noraino, ikusten duzu zure burua gaurro bihar organigrama hortan, maisu bezala, edo bate daki, ez, intendente edo pelotarien zuzendari teknikoa edo goikoren kasuan bezala, ez, baten bat beharrezko izango da, aziala. Ez, politxe izango zen ikustet ez da mundura beste dedikazio bat ematia ere, azkenean nik ustetan nok dakaula ez emateko, zestuak behak hueltan emategun bezala, eta, hori ez dakigu ez, erretorriko dan, azkenean danontzat da hau berrixo, eta urtiak pasatzen duazena esan duten bezala,
bidea irikitzen joten dan, eta bide hori irikitzen duan nian, beste esparru batzuk ere irikitzen jongo ja, eta horrek ere bat ematek bete beharko itxu, eta a ber zela joten dan, bai. Eneritz zoriondu behar dizut, zeren iruditzen zait, lehen esan dedan bezala, eredugarria zarela, ez, jarraitzen duzu jokatzen, prozesu latz baten ondoren, buru gogorra, erakusten aizera, balore batzuk beharrezkoa direla indarrean jartzia zestapuntaren munduan, ez bakarrikan guk historikoki edo beti diruarekin, kontratuarekin, ez harreman laborala espada, ez dago kabidarik. Nik usten dut zuk erakusten aizarela, badagoela beste bide batzuk badaudela, horreatikan berriro zorionak eta sorte handiena etorkizunean. Eneritz, itzulera ez da zerbait fisikoa bakarrik, da baita ere bizitzen ikastea zer gertatuko den jakin gabe, beldurrarekin eta isiltasunarekin eta hala ere itzultzea, zuk egin dezun bezala. Mutrikun, historio hau hasi zen lekuan jaioterrian, lehen dabiziko pilotakadak jozen ituen kantxan, itzuli da Eneritz Lizardi. Eskerrik asko, gu entzuteagatikan, Txula podcast hau euskeraz eta urrengo bat arte. Zorionak. Eskerrik asko, eskerrik asko.